Eso. Ya, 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 ya. Hola. Hola. Hola, Egunon. Egunon, ¿es hablar de Egunon? Aitzolek 8 urte beteko ditu irailean, eta amarekin etorri da Gautena Gipuzkoako Autismo Elkartera. Mutiko alaia da Aitzol, oso maitekorra, naiz eta harremanak gauzatzeko eta adierazteko arazoak dituen. Autismoaren lehenengo fasean, oinarrizkoa da komunikazioa lantzea. Aitzolen kasuan, komunikazioaz gain, autonomia eta sozializazioa ere ari dira indartzen, Jara Larreategi psikologoarekin. Nik hemen, nik jarriko dut, nerea. Arratu non dira, aukitu. Azkenean da, idazketa eta irakurtzeko lantzeko, baino era motibarriago batean. Zeberari, letrak eta hitz, asko gustatzen zaizkio. Baina honela bai lantzen ditugu galderak, erantzunak, dedukzioa, azkenean da modu bat edo beste sistema bat, baino hori, interesatik abiatuz. Aitzu, mila jartzen ari naiz, eh? Jolakonen dauzkagun jolas asko, eskolan ere badauzkate, orduan helburu izaten da, bere berdinekin, era egoki batean jolastea. Azkenean, hemen lantzen ditugun helburuak generalizatzea kontekstu naturaletan. Dala eskola, etxea, eta hori bat lagunekin parkea. Autismoaren espektroa oso heterogeneoa da, eta behar ezberdinak dituzten aurrak hartzen ditu bere baitan. Horregatik, tratamendu personalizatuak egin behar direla azpimarratu digu Gautenako zuzendari Ramon Barinagak. Autismoa dutenek dira personak daukatela ezgaitasun bat batez ere komunikatzeko gizarteratzeko zailtasunak eta batzutan ere dauzkate helburu oso mugatuak, interes oso mugatuak. Lau kasutik irutan ezgaitasun intelektuala ere bai ematen dela. Gautenak proposatzen dituen programa personalizatu bat. Lantzen ditu personak dituen gaitasunak eta mugak. Saiatuz, gaitasun horiek handitzen eta muga horiek gutxiagotzen. Aitzolek daukan programak eta indibiduala da. Benetan, guk lantzen ditugun helburuak aitzoletzat dira. Mikelentzat izango dira beste helburu batzuk. Mikelentzat egokiak direnak. Helbururik importanteena da familiak estrategiak bere ganatzea. Hau da, bere egunerokotasun horretan, familiak formakuntza baino, lan espezifikoa bat egin behar dute beraien semeekin. Oso bestelakoa da egoera Frantziako estatuan. Psikoanalisiak duen protagonismoaren erruz, heziketa integratzailearen ordez, pakina bezalako terapiak nagusitu dira. Alegia, 5-10 gradu zentigradutan otzutako izara umelarekin, aurraren gorputz biluzia, momia bailitzan, estu biltzea, eta horrela 20 minutuz mantentzea. Autismo sakona duen Dylanen gurasoak dira Cecil Lafitte eta Jean-Marc Abadi. Euren eta beste hainbat gurasoren borrokari esker, gauzak aldatzen ari dira. Eta iaz, lehenengo aldiz, Frantziako osasun aginte gorenak arbuiatu egin zuen autismoaren tratamenduan terapia psikoanalitikoak erabiltzea. Baina oraindik bide luzea dute aurretik. Pas d'orthophoniste pour lui apprendre à communiquer. Il a été paqué, il a eu du packing pendant plusieurs années. Bizkaia urte, l'estagizion bat, combien d'années? 4 ans. La urte. Avec une opposition très très forte de toutes les autres techniques pour permettre aux enfants d'avoir des évolutions différentes. Et gure semeak galdudu, denbora galdudu, gurekin. Ez du beste gauzak egin. La psychanalyse donne une explication de l'autisme. Arreman eritasun bat. Amar eta aurren artean. Il s'enferme pour de la relation avec sa mère. Il se replie. Et donc, ça c'est le point de départ. C'est l'hypothèse de départ des psychanalystes. Qui ont toujours refusé que c'était un problème de maturation du cerveau, de développement, de mauvais développement du cerveau. Ez zuten formakuntzarik,
Ils avaient que la formation psychanalytique. Bakarrik psychanalytiko formakuntza bat bazuten, baina ezakiten beste zerbait, ezakiten egiazki, zer zen editasun hau. Autisme da itz handi bat, baina desberdinak dira haien artean. Ez da bat bestiak bezala. Gauzak aldatu dira frantzian, baita, bai. Mais pas de façon générale. Eta ez leku guzietan. Eta ez mai guzietan. Gure helburu nagusiena da, kasu honetan, Aintzanek eta Pinun bere familiak estrategia horiek bere ganatzea. Hau da, hasiera batean igoratzen den, zalantza asko suertatzen zitzaizkizuela, nola egin, urte horiek oso importanteak dira, batez ere, umearen evoluzioan, personarik importanteena kasuntan bere gurasoak dira, eta beraiek ez jakitea nola komunikatu bere semearekin, hori oso frustrantea da. Eta horretarako, nik uste estrategia importanteena bere garatu ditugu lehen gurteetan. Nian ez dakizuna komunikatu, hola sartzen zaizkizu horrelako milata bat, kezka eta nahigabeak eta aitolarriak azken finean. Bale, nien, gertara bion, hasierako pauta horiek ikaragarri, osea, beharrezkoa dituzu, bueno, zula saitzeko, aurrera jarraitzeko eta tira horrela. Eta momentu enten, jasatzi horre dituena, bertzela saitasun garen. Asignaturak edo edukiak egokitu egin bat dira, egokitu egin dira bere beharretara. Eta ikusi duguna da, baitzolein bere autismoaz aparte gaitasunan dituela. Eta badijoala horrela, badijoa eta badijoa. Azken finean, tratamendua funtsezkoa da autismoa dutenekin. Eta programa hon batekin positiboki evoluzionatzen dute. Berezko mugek iraungo dute, baina arindu daitezke, Aitzolen kasuan bezalaxe. Aio, pelaio, aio, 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 a